Atajatzetik, Bilbora. Kaixo, asko jakingo duzuenez, aurten Jalgiadi korrikaren dokumentala filmatzen ari gara. Eta korrika zuek egiten duzuenez, zuen parte hartzea bertan islatua ikusi nahi dugu. Horretarako, aurten 2 ekimen jarri ditugu martxan. Aurrenekoa, korrika makila. Beti ikusten duzuen testiguarekin batera, bigarren hau ikusiko duzute. Kamera bat da, eta honekin zuen zirrara eta emozioa filmatzen saiatuko gara. Kaixo, Koldo! Korrikaren erdian, Koldo ikusten baduzute kamera eskuan, eskatzea besterik ez daukazue. Gora korrika! Helburua, kamera eskuz esku pasatzea izango da, ahalik eta emozio eta jende gehien biltzeko. Kamera makilarekin korrika zoaztela, Koldo ikusten baduzute ondoan, itzuli zute makila. Horrela, irudiak berreskuratuko ditugu. Eta kamera eskuan korrika zoazela, kideak urrun geratu direla ikusten baduzu, lasai, atzetik etorriko da eta bigarren furgoneta. Atajatzetik, Bilbora.